ematen du heteroseksualak beti heteroseksual jaiotzen direla eta horrez dagoela inungo prozesurik eta zerbait naturala dela, eta gero LGTBIQ+ pertsona batek egiten duenean apostua esaterena beti daude galdera horiek, noiz jakin zenun, nola deskubritu zenun, zalantzak izan zenitun, jende batekoa ditu eta beste jende batek ez, nik superarri izan nuen beti, enuen zalantzarik, konturatu nintzen edo zen beste pertsona konturatzen den moduan edo beste pertsona heteroseksualak konturatzen diren moduan, ez. Hau da galdera bat, lesbiana guzti dite egutena, ez? Noiz tidakizu, eta da, oso zaila, jende bate badaki oso argi, ez? Nei oso zaila egiten zait erantzutea, ez? Zuk bai hartzen ez zure burua disidentzi baten, ikustezu txikitatik zeo zer faio bada hola hor. Sozialki faio bada, ez? Fugolarena, mutien gauza gustatzearena, baina inkluso, eta gaila pixka bat nera bezarora gertu atzerazte zanean, inkluso, ja ez dala futbola gustatza izula, mutien gauza gustatza izkizula. Ez zindezula bete mandatua. Imposiblea da, mozorratu ingo zeinake feminidadean mandatua, heterosexualidadean mandatua, bete behar bazen. Ez zaude komodo, raroa da, gorputzak ez du onartzen ez dakit nola esan, ez? Orduan gehiago daukat hor, ja lesbianismoari atxikitzen zaion desira seksual edo afektiboa dagokiona baino, ez? Osea, gehiago ikusten nun, enkajatzen etzun gauza batzu zeudela eta hortik ere egitzean ere nire identitatea, ez? Txikitatik mila gauza gertatu zaizkit, baina beti jakin izan dut ez nintzela normala, ez zeuden erreferentziarik. Gizarteak bueltatzen dizuna da etzarela akabitzen. Eta gero aldiz ere badare keinu batzuk ba oso importantiak, ba etxean esatea ez dudala berriro gona bat jarriko, eta ez behartzea, adibidez, edo ilea moztea erabakitzea eta ez errez ez esatea, ez? Baina, joan, nik konturatu nintzanean neskentzako ilea moztea zala kriston movida kostatu zitzaidan ulertzea zergatik, ez? Niretzako nik beti eramatuen nolako motza, ez? Ni ibili nintzen, ez, urte askoan, ez? Ba, nire seksu joera definitu ezin da hor ere segura asko bildurretik. Nik uste dut, bildurrak nire bizitzako zenbait gauza eta erabakia handiak eragina handia izan dula. Eta da, ez nekin mutilzalean itzan, neskazalean itzan, ez, biseksualean itzan. Hor, ibili naiz, barne burruka handietan eta oholtza gainean ere tira eta nereari eoskorkerian eutxi nahiak ere uste dut ba, maskara bat jantzita ibili naizela zenbait aspektutan, ez da, jende aurrean bereziki, baina lagun artean ere bai. Baina ez maskara jakin ez zezaten ni nolakoa naizen edo nere oskolaren, baina mina hartzeko bildurrez bai. Eta orduan beti ausart, eta beti indartxu, ez? Eta, ez dakit, erasokor ere bai, segurasko, oharkabean. Ba horregatik, segurasko nire egitazko ni hori definitu ezin da nebilelako, edo onartu ezin da biak batea beharroa da, ez? Eta hor, bueno, ez dira urte gehiagi pasa, esan nahi, 10 urte azpitik dia, ba, kontuatu nintzanean ez da, pues, hau da naizena ez da. Beti argi eukitzen dut, orduan, mezu hori uste importantea dela, beti ez dela prozesu superzail eta enrebesatu bat. Hau esaten dut, ba, dagoelako horrelako biktimizazio prozesu bat LGTBI pertsonen ganakoa, pentsatzeren naiz, dudak, zalantzak ezin egona eta horrelako prozesu supergogor bat pasabar dela beti horrea iritsi arte, eta jende batentzat bada, baina seguro dela kontestuagatik, dagoelako jende bat heteronormaren zirkulo guztia errepikatzen duena eta horrek suposatzen ditu zalantza batzuk, ez? Uztet, bazegola, ez? Egitazko amaie hori izkutuan, arrazoi ezberdinengatik, ba, ezina atera zebilena. Torduan izan zen, bueno, ba, bizpairu urteko tarte hortan, ba, armariotik ateratzeaz gain, ba, bueno, ba, mila kajo irik izitzaizkidanak, lehen giltzapian neuzkanak, ez da. Eta ma, bosta ma, sei urtekin, esate de, bueno, jazta. Eta ez da, ez pasatzen, eta beldurri gabe ere, ja hor feminismoak ilenengo lotura baditut, esan, militantzia feministarekin, literatura bidez ere jasotzen detena,
hainbat musikari lesbiana dian ere, ez da, esan idolo ere bai, ez da, esan, ostra, jende guzti hau bizi da, existitzen da, seguramente uste dena baino gehiago era, eta ez da, seguramente ingo gorra izango, kontatzen diguten bezala, ez da, orduan jarru momentu baten segidan eitet pausua, ez, orduan, karo, gauza da, noizti jakin da, beste gauza bada, noiz atatzen zen armariotik, hori guztia konfiguratuta, hain zuzen ere, dala lesbiana zehala. Ez, beste inkomodidade eta bilatze guzti horiek bizitu izan dituzunak, bueno, ba, resumitzen dira momentu horretan edo itzultzen dira lesbiana izateakin. Ez da sorpresa bat izan inorrentzat, obviamente. Orduan bai aipatu dezaket, ez zela horren zaila izan edo ez horren gogorra izan iretzat, baina armairua egin izan nuen urte batzutan, ba, ez genelak alako informazio nahikorik, enek alako erreferenterik, ikusten nuelako nire lagun batez ere gizon heteroseksualen jarrerak zeintzuk ziren eta horre hoe eta jarrera horiek posizio bat ematen zietela haiei eskalan eta nik esaten nuen ostras igual sozializatzen bana ezin naizen bezala jaso egingo dut edo minengo diate edo ordun esan un mantendu behar dut pixkat armairu pixkat egin behar dut gauza super jakina zen ikulma euki izan dut betidanik enintzen emakumen gorputzetaz hitz egiten beraiek hitz egiten zuten modu sexualizatu horretan eta hori seinale bat zen ere ez. Lagun batzuela kontatu nien ba, lesbiana bezala ez, identifikatu nintzen eta horrean bai horre hala ere bi emakumen arteko edo harreman lesbiko bat, hori esan da ez. Mantentzea herri baten garai harretan etzan batera erresa, ez? Bizi izan ditute armario eternoiek, denek pentsatea zure laguna dela, etzaudetela batera, eta gauza horiek. 26 urte ditut eta oso urte gutxian aldatu da, edo behintzat aurrera pauso handiak eman dira gai honetan, eta naiz eta 8-10 urte pasa diren eskola garaitik, gauza asko aldatu dira eta orduan gauza asko oraindik ez ziren hitz egiten, ez ziren gertatzen, tabu bat ziren eta bazen garai hori, ez? Gaur egun 16-17 urtekin asko daude armaiotik kanpoa, horrek poza emateit, baina nin goiztiarra izan nintzen. Osea, nire garaian zan como ostra. 16 urtekin da 17ekin da. Nik ez dut eduki LGTBI edo referentzia marikarik edo estetikoki genero disidenterik, baina nire referenteak izan dira emakume feministak eta prozesu horretan zehar hasi nintzen ikusten eta ezagutzen ja emakume feminista hoien iritzi, posizio, jarrera, eztabaida, osnarketa eta hoiek izan ziren nire referentzia eta beraiek ekarren ninduten neri feminismoa zer zen ulertzeak eta feminismoa zer zen ulertzeak ekarren nindun pixkat LGTBI-ren inguruko bestelako hausnarketa eta politizazio bai amat ekartzean eri, ez? Pues, ikustea marika izatean ikusten nuela modu ere erabaki politiko bat zela zentzu batean ideia batzuk kanporatzen dituelako, ikustea marika dituko niola nire buruari hori zelako modu baten normak insultatzeko edo zigortzeko erabiltzen zuena eta arduan ikapropiatuko nuela, edo beste diskurtso batzuk kartzea nintzenera, ez? Ilusioz betetako gara bat bezala guatzen dut gogorra baino. Zeia bain erabakia hartu eta daukazu, ez, ba, referentzia bilatu nahia, garai hortan DL World serie famatu, lehenengo lesbianen seria hasten da botatzen estatu batutan da iristetze egunea itzulita, eta orduan dena hor, orduan oso pozi gogoratzen dut zentzu hortan, ez? Zan mundu berri bat iriketzen zitzaidana, eta kriston gogoan eukana ezagutzeko. Herrietan eta horrela, orain igual aldatu egin da, esan jo, garai batean bazirudien beste emakume batekin musukatzen bazinean edo ez, afektibidadea espresatzen bazen nuela, bazan montatzen ari zinean antzerki bat eta normalaz antipoak gauzak esatea. Trioak egiteko proposamenak, sexualitate propio bat izaten mutilik gabe, nola da posible menzakil bat ez egotea, ba hortxe nirea. Kalera ateratzeak eta horrela juteagatik antxedadea jaso sentitu behar duan momentuan eta beldur batzuk etortzen zaizkian momentuan da gizartean oraindik biolentzia hori permititua dela eta gertatu daitekeela eta ez dela gure paranoia bat. Orduan, modu
violentoan bai sentitu izan dut, beste modu batzutan aldunduta, eta izaten zen, alduntze prozesu bat, eta eske horrela jugu nahi dut, eta listo, oza, horun horrela jugu naiz. Baina momentu batzuk badira, violentoak beldurra sortzen duelako, eta beldurra sortzen du gizarteak oraindik horrelako genero adierazpenekiko violentzia bat onartu duelako eta diskurso bat daudelako horren kontra. Ama, por ejemplo, ite zidan propaganda hundia, ez, arrotasun hunditik, eta zegoen zala bat, ondo beren eskakin, esatezun, inorrek ezer galetu horretik, ez, osea, baina jakitun, ba, herri baten, ze esan minimoat emango zula, ez, eta esaten ez dakizer, baina ze esana ematen du. Horren horri aurreratu eta inorren horretik, ba, plazan jarri.